Eibarko udalak bat egin du aurten ere Europako mugikortasun iraunkorraren astearekin. Partekatzeak urrunago eramaten zaitu lemapean, ekimen desberdinez osatutako egitaragua garatu du mugikortasun iraunkor garbi eta partekatuan oinarrituta. Kontzientziazio kanpaina da mugikortasun iraunkorraren astea. Bere helburua herritarrak sentsibilizatzea da oinez bizikletaz eta garraio publikotan ibiltzera animatuz. Europako hiriak garraio modu hauek bultzatzera animatzen ditu ere, behar diren azpiegituretan inbertituz. Eibarko udalaren ingurumeneko arloan pentsatzen dugu beharrezkoa dela herritarrak kontzientziatzea ingurumen gaiak garrantzitsuak direlako. Horretan egiten ari gara gure ahaleginak urtean zehar. Helburu horrekin adibidez, aurkitzen garen mugikortasun iraunkorreko astearen egitaragua prestatu genuen. Mugikortasun iraunkorraren astea pedalegunarekin hasi zen Eibarren iraiaren 17an. Eibarko txirrindulari elkarteak udalaren laguntzarekin antolatutako jarduerak jende asko bildu zuen Untzagan, publiko orori zuzendutako jardueraz lehiakorretan parte hartzeko gogoz. Hurrengo hitzordua Koliseo Antzokian izan zen iraiaren 19an, Fredrik Gerten zuzendari suediarraren Bikes vs. Cars dokumentalaren emanaldiarekin. Egun horretan bertan, zabaldu zen urriaren baterartea Eibarko Armagintzan museoan ikus daiteken pedalei eragiten 50. hamarkadan erakusketa. Bertan, Eibarren 20. mendearen erdialdean egindako bizikletak bildu dira. Iraiaren 21an, IES Uni Eibar Ermuako 100 ikasle eta irakasle irten ziren kalera, mugikortasun iraunkorraren ibilaldiaren bidez, mugikortasun iraunkorragoa eta osasuntsuagoa aldarrikatuz. Egun horretan bertan, Juan Palaciosen pedalo eskaini zuten Koliseo Antzokian, zuzendari eibartarraren pelikulak Euskal Zinemaren Irizar saria irabazi zuen iaz Donostiako zinemaldian. Mugikortasun iraunkorraren astearen egun garrantzitsuena iraiaren 22a izan zen, autorik gabeko eguna baita. Hiria nire autoa gabe izenez ezagutzen den eguna. Eibarko udalak herritarrak gonbidatu zituen egun horretan beren autoak alde batera utzi eta oinez zein garraio publikoan ibiltzera. Horretarako udalbusa eta taxibusa doakoak izan ziren egun osoan zehar. Azkenik, iraiaren 25etik eta urriaren 6ra, bizikletan ibiltzen ikasteko ikastaroa egongo da Ipuruako polikiroldegian.